Egunotan hasiko da zerbitzu ematen Donostian, 28 Amara ospitaleak linean, Debusen lehen autobus 100% elektriko artikulatua, Irizar taldeak fabrikatu duen IE-Tram modeloa. 18 metroko autobus bat da, batere kutsatzailerik igortzen ez duena eta isila gainera. Diseinua ere berritzailea du, estetika aerodinamiko erakargarriarekin. Elementuen kokapenari esker errazagoa da barruan mugitzea autobusaren bi zati nagusien artean leku gehiago dagoelako eta leihoak handiagoak direnez eta beheko aldean ere badaudenez argi gehiago dago. Ibilgailuak Debuseko flotan ohikoak diren erosotasunerako eta segurtasunerako elementu guztiak ditu. Eta autobusak dituen beste osagai berritzaile batzuk dira, ibilgailuaren atzean ispiluen ordez kamarak dituela. Barruko argiak LED direla eta baita ere USB atakak dituela eserleku guztietan. Gauean kargatzen da autobusa eta berau martxan jarrita, urtean 120 tona CO2 gutxiago igortzea posible izango da. Proiektuaren aurkezpenean izan dira besteak beste Donostiako alkate Eneko Goia, Debuseko zuzendari gerente Igor González eta Gipuzkoako diputatu nagusi Markel Olano. Azken honek azpimarratu du Aldundiak hainbat erakunde eta enpresekin. Kasu honetan, Donostiako udalarekin duen elkarlanaren fruitua dela autobus berritzailea. Azkenean guk Foru Aldundi bezala udalarekin daukagun elkarlanean hitzarmen bat sinatu genuen eta hitzarmen horrek eduki zituen lerro diferenteak. Bat hau zen, eta guk Foru Aldundi bezala parte hartzen dugu ekimen honetan, finantzieroki, baina egia da baita ere, beste hainbat arlotan ere elkarlan hori jorratzen ari gerela. Buruz esango ditut, baina bat adibidez gastronomian inguruan, bestea zibersegurtasun inguruan, zentrua zuhatzun jartzeko horretan ere elkarlana daukagu, eta gero zartzaro estrategian baita ere hor zenbait neurri ere adosten ditugu. Horrek esan nahi duena azkenean da elkarlan hori abian daukagula Gipuzkoak etorkizunari begira dauzkan erronka nagusietan. Diputatu nagusiak eraberean, Aldundiak etorkizunarekin duen konpromisoa berretsi du. Funtsezkoa dela azpimarratzea, Alderdi Popularrak Gipuzkoarekin eduki duen eraso hori eta bendeta horrek eragiten diula, baina ez gaituztela geldiaraziko. Guk apostu horrekin jarraituko dugu. Apostu hori etorri delako eta gure etorkizunaren muina eta funtsa delako. Bai sostengarritasun ikuspegitik ingurumen arloan eta baita ere gure lehiakortasun ekonomikoaren ikuspegitik. Debusen lehen autobus 100% elektriko artikulatua 6 hilabetez ibiliko da, 28 Amara ospitaleak linean benetako baldintzetan eta bidaiariekin nola funtzionatzen duen ikusteko proiektu pilotuaren barruan.